1975 urtean Nazio Batuen erakundeak martxoaren 8an emakumearen nazioarteko eguna ospatzea erabaki zuen. Baina ospatu esaten dugunean, ondo esaten aldugu? Festa bat alda, martxoaren 8a. Emakumeen gorputz, eskubide eta askatasunak aldarrikatzeko eguna da. Jatorrian, emakume langileen borrokak daude. Ameriketako, Estatu Batuetako, fabriketako sarraskiak eta Errusiako emakumeen protestak. Hain gaztez diren horiek, esango digute, garai bateko martxoaren 8ko manifestazioetara laukatu joaten zirela. Oharkabean pasatzen zela eguna. Orain dela gutxi arte, etzen arraroa sorion mezuak jasotzea martxoaren 8an emakume izate hutsagatik. Baina, 2017tik aurrera zerbait aldatzen hasi zen. Lanuzteaz gain, zaintza eta kontsumo greba ere deitu zen urte horretan. Feminismoa borroka totala dela gogoraraziz. Zapalkuntza guztien kontra egiten du feminismoak. Matxismoa, arrazismoa, homofobia, prekarietatea, guztiekin amaitu beharra dago. Edo bat bera ere ez da amaituko. Azken urteetan, lan merkatuaz harago, ordaintzen ez diren beste lan horietan arreta jarri du feminismoak, zaintza lanak. Horiek, oraindik ere, emakumeen esku geratu ohi dira. Haurrak, gaixoak eta zaharrak zaintzea, garbitzea, sostengo afektiboa ematea, ezinbestekoak diren arren, ez daukate inolako prestigio sozialik, ikusezinak bihurtzeraino. Aurtengo martxoaren 8ko mobilizazioek zaintza lanengan jarri nahi dute fokua. Zaintzari gabe, ez dago bizitzarik. Zaintzak irauliz, bizia iraultzen da. Azken batean, feminismoa bizitza duinaren aldeko mugimendua da. Gaur, martxoak 7 da. Bihar, martxoak 8. Gaur, borroka asko geratzen da egiteko. Ta bihar zer. Es que niri asko gustatzen gazta txalukaz, tio. Zade gauza bat, neure guilty pleasure modun, ez da? Eta gaur martxoak 7, bihar martxoak 8. Zorionak, emakume izateagatik. Gora borroka feminista. Ni emakume naz, enaz matxista. Berdintasun objektiboaren aldekoa naz. Ze, klaro, zuek ez baizerete ados jartzen, eta gaur egun dauden feminazi hoiekin. Eta gaina kontuz. Ze emakume batek aldio esan gizonezko bati guapo eta gizonezkoak emakumeari ez. Ze hori orain mikromatxista da. Ez que jazabiltzate terminologia berria asmatzen. Eta gaina, martxoak 8an, ni pertsonalki, manifara, gizonezkoak ez joatea, ez dut ulertzen. Eta emakumea naiz, Ez que, klaro, hori de, beraiei egitea guri egiten digutena. Hori diskriminazioa da. Eta, amendik aurretik esan dako dana, mesedez, espero telebizinoi esamatati eta gelditzi horregaz. Ze asuntu zan, klaro, ironixi, azpimarraten berotu aurreko dana, ironixi zala, ez da neu pentsatzen dutena, txartulertu asko begoten diz batzutan, badakizu zelako gauza pasatzen dizen. Batzuan nekagarri izaten da, ez da? Hor danak erantzuten ibiltzi, norberan buru justifikaten ibiltzi, norberan profesionaltasune bai, kaso batzutan, ez da? Eta emakumeok ez garela ados jartzen? Ba eskerrak, ez? Nik usteot emakumeok kolore asko gazela. Hau da, emakume bakoitza mundu bata. Eta askotan be, konplejo asko kitzen dotxoaz. Askotan entzun berri izaten dut, ez? Ba igual, laninagola guapana zelako. Ez? Baina beste batzuen entzun izan dut bai, enazela argala. Argala da nire izpa, ninaz pixkat potolotxu edo pixkat kurbatakatela. Lekitxoko errebueltak esaten dana, ez da? Gero bai, nire profesionalidadi zalantzan jarri izan da. Nire inteligentzi bai, ez da, rubia tonta klitxe edo beteten duten, edo zer gertatzen den. Baina, konplejuak konpleju dira. Eta onartzen dugu konpleju horiek. Eta ze politxe gaur, amendano gazela batute, eta nahi zeuen kolorek ikusi bai. Neu bai pixkat beteteko eta zeuen betamina jasotzeko, beraz, ongi etorri gaurko topaketa. Eskerrik asko. Feminismoaren tresna izan da aspalditik emakumeak elkartu
eta elkarrekin hitz egitea. Eta hori da, gaur egingo duguna, oraintxe bertan egingo duguna, martxoaren 8irako, martxoaren 7 da gaur, prestatu dugun saio berezi honetan, eta bihar zer. Aurkeztuko dizuet, lehenik eta behin, nor daukadan korro honetan. Itzea, ongitorri. Kaixo, eskerrik asko. Olarizu. Kaixo. Andikona. Apa, kaixo. Eta Ziortza. Kaixo. Gaur martxoan 8aren inguruan hitz egiteko elkartu gara, eta nik galdetu nahi dizuet, ea zuek martxoaren 8 nola bizi duzuen? Nik martxoa 8 borroka egun moduan bizi dut, aldarri egun moduan, eta batzeko, ez? Emakumeak herrizan, emakumeen kolektibo ezberdinak, eta, Gaur egun batzutan oraindik ospakizun bat bezala hartzen da, eta jai moduko eguna, eta ez dakit, pizkat iraingarria iruditzen zait horrela hartzea egun hau. Itzea, Ziortza? Niretzat hausnarketa eguna da. Urtero egiten detena da hausnarketa bat, zelan joan den urtea, ze pentsaten deten ere gizarte bezala gauden aurreratzen edo nola ikusten dut azkenean emakumearen papera. Zait iruditzen ospatzeko egun bat, iruditzen zait berak esan duen bezala borroka egun bat izan behar dela, ez? Baina oaindikan ere ez da egun bat niretzat politatzai gustatzen. Iruditzen zait, feminismoak aldarrikaz ditun 1000 gauza horiek kaletatzeko egun egokina dela, mainstream da, bai, baina aldi beren benetan hortara batu nahi duen jendea batzeko egun egokia da, indar erakustali bat diteko, motibatzeko, eta bizkat ospatuz ez esango, baina, aizpatasun hori lantzeko ere egun hona iruditzen zait. Aizpatasun hori lantzeko, hain zuzen ere guretzat martxoaren 8 ez dalako edozein egun, errebindikazio eguna delako, eta, gaur bezala, hainbeste emakume leku batean elkartzeko aitzakia ere, badelako. Zuen bizitzetan aldatu alda martxoaren 8 bizitzeko modua, urteekin? Bai, adibidez, bai. Lagunekin hitz egiterakoan, nire lagun mutikoekin hitz egiterakoan, ez como que ja, pedagogia egitea adibidez edo gauzak egitea nekatu egiten dit, eta agian ez da hitzakia izan behar, baina pizkat nekatuta dago, eta jo que se, nekez hartzen dut eguna, ez dakit. Nekez, bai. Ni igual pizkak kontrakoa pasoia, bai. Igual gaztetan irtetzen ginean, ez? Pizkate behar horregaitzik, irten behar gara, ez? Teoriatik igual gehiago, ez? Eta egia da, handitzen joan naizen enean, hor egon behar naiz. Hor egon behar naiz atzetik datozenen gaitzik, ez? Eta, uste horre presentzia hori beharrezkoa dela, ez? Bai, bada, bai. Nire hola aldatu zait, pixkat. Igual gaztegoan itzanen martxoak 8 beti izan da referentzia, baina pixkat inertziaz ez, ateratzen itzan, edo denitu nin beharreko gauzak. Eta, guain pixkat feminismora urbiltzezea, ze feminismo hola da, bazulo batetik sartzen zaizu, baina gero ja ezin dezu gauzak ikustea jotzi, orduan. Gerozta gehiago, eta arazo gehiago, eta galdera gehiago azkazu, eta orduan, martxoak 8 galdera gehiagokin bete zait pixkat. Esperimentu bat egin nahi izan dugu, eta horretarako Gasteiztera joan gara, martxoak 8ko bezperan, Leo Bueri bidali dugu, jendea apur bat deskolokatzera. Eta jarraian ikusiko dugu zer ekarri dugun Gasteiztik, Leok. Akzio! MC Belai. Bihar martxoak 8. Eta inolako aldarrikapenik edo mobilizaziorik beharko ez bagenu? Irudikatuko dugu. Goazen ikustera jendeak zer pentsatzen duen. Jakin behar dugu denok, ondo jokatzeko, noizera bilindarra. Perdako, bufanda morea. Ojo. Kaixo, minutu bat baduzue? Martxoak 8aren inguruko galdera batzuk erantzuteko. Honekin dakigu morea janztea zaituela feminista egiten. Aprobetxatuko dugu Frantziako turra dela, eta ikusten ari garela txirrindulari bat. Kaixo, ondo harrapatzen zaitut? Bai. Bazenekien biharko egunean martxoak 8an ja ez dela manifestaziorik egingo? Ez? Dirudienez, aldarrikapen guztiak eta zapalkuntza guztiak, hori, amaitu dienez eta iraganeko kontuak direnez, baina ez da ospatuko. Hori gezurra da. Bai, banekien. Bai. Ez dago desberdintasunik, ez dago matxismorik, ja ez dugu behar hori. Nola, barakatu? Ez duzu nabaritu gizartean, ez dela zapalkuntzarik. Bazenekiten?
Txabaren eta barkatu baina, manifestazioak gongo dira, dutan ez. Ezberdintasunik ez dago, berdintasuna, jaiotzetik, Ez ditu zentzun? Ez, hori ez dugu eman klasean ba, zeba? Eta ez Klasean, bai, hori ez da klasean ematen da, hori kalean entzuten da. Ez dakize kaletan edo ibiltzen zaren, baina uste dut kaletan ez da hori entzuten da aldirantziz. Tele baina ezin dut, eta gainera gaur nago supergaizki dekara, pero me encanta veros. Tu eres una diva. Baina ez da ezer gertatzen, utziko dizut hau. Ez, maitia. Horrela da bizitza, ez? Ez etzak kudeatu behar da, ere. Eskerrik asko, Leo. Ongi etorri. Eskerrik asko zuei. Zelan pasatu duzu Gasteizen? Bueno, ondo pasatu genuen egia esan, ez? Panorama interesantea izan zen baita ere. Gainera eguraldi ederra izan genuen egun horretan, orduan izan zen, como venga, ba, dena. Jendearekin kalean egotea eta kostatu zitzaizun edo jendea zurekin paratzen zen? Bueno, denetarik zegoen, zegoen jendea, bapatean hasten zela telefono hori begira, bapatean dei batean zegoela, eta kaskoki eta dana, edo urrutik ja, ez etza horrela egiten. Baina, bueno, bai egon zen jendea, jende gaztea, igual, gehiena, ausartu zala, eta zantzuela, bueno, pues badukate zer esateko. Eta kalean gelditu dituzun pertsonen artean, eman dizkizuten erantzunetatik, egon alda ez dakit gaur ikusi dugunik, ez dugunik, zuri ala moduz sentiarazi zaituenik, edo ez? Denak izan dira positiboak zuretzat, ikusteko modukoak? Ba, ez dakit nola esan. Egia esan, momentoren baten esan zen, ez dakit hau sartu edo ez, baina, bueno, bai, egon zen lagun batzuk, zeo zer esateko zutela. Eta, bueno, naiz eta pixkat kontroversiala izan, botako dugu eta listo, ez? Bale, guazen ikustera. Bai. Bihar martxoak 8 izango da. Kalera aterako zarete, manian egongo zarete? Bai. Nik uste dut baietz. Ez nago oso ziur, egia esan da. Porque... A ber, ideia asko kontrajartzen dira honekin. Dauzkadan oroitzapenak dira un poco agridulce. Zerbait eskatzera. Zerbait aldarrikatzera. Eta jendea baldin badago, pues, tomándoselo a jauja... Jaia egiten. Bai, ez dago zentzurik, zeien intersekzionalitatea galtzen da, azken finean ikusten dituzu batez ere emakumeak, direla txuriak... Total, superhegemonikoa da, bai, erdi altu maiakoak... No me representa, tortzen da, la pija de la calle datu, hemen, elegante, basan duguna, peluka morearekin, eta kalimotxorekin, baina gero... Ah, no, pues sí, he dejado a las niñas con la filipina esta, que no hace caso, ¿sabes? Bai. Pues, tía, me falla tu lógica, un poco. Uste duzu zuek dituzun beharrak edo oztopoak edo eskakizunak martxoak 8aren giroarekin bat egiten dutela? Ez, pertsona berdinak daude hor, emakume tipo berdina daude hor, ni emakume arrazializatu eta musulmana bezala ez naiz hor ongi etorrea sentitzen, nire eskubidetaz ez dute borrokatzen, orduan ez naiz baten. Hori ez da hola guretzako tokile, o igual txarla eta jutezea eta txarla barrun ikuste iteun emakume txurile die. Orduan erronkak zein izango ziren, aipatu duzue feminismo inklusibo bat. Free the nipple, bai, free the nipple, baina, tia, jo que se, fronteran dauden emakumeak, daude goera batean, hilketak, tarara, pues, txika, free your nipple, baina, bueno, free my people, no? Estatu zaitu hori, ez? Free your nipple, baina free my people. Emakume guztiok bizi ditugu presioak, baina guztioi ez gaitu berdin zeharkatzen. Kanpoko violentzia horrek ez da berdina Europan jaiotzea edo ez da berdina beste herrialde batean jaiotzea. Ez da iguala batzuk zelan tratatzen gaituzten eta beste batzuk zelan tratatzen dituzten. Ematen du martxoaren 8 emakume guztiak eta gorputz guztiak elkartzeko eguna dela. Zuek hori nola bizi duzue? Manifestazioetan eta borroka egun horretan. Bai, bueno, eske gaur egun ingurura begiratzen baduzu feminismari buruz hitz egiterakoan, gehienetan ez dago benetako representaziorik. Gehienetan eroso egotea edo eroso sentitzea emakume lesbiana izaten, emakume trans izaten, beste azaleko kolore batekin. Da como un poco zure espazioa, zure ingurua hartzeko lekua, hartzeko egoerak edo ematen diren egoerak ez dira inbeste. Uste duzu elkarri ikusten dugula? Hau da, manifestazioetan
elkartu egiten gara, baina elkar errekonozitzen dugu, elkar ikusten dugu, benetan, albokoaren opresioa nolakoa izan daiteken kontziente gara. Nik ez dut horrela sentitu. Igual egun hortan, ez? Sensible gozadelako pentsatzen du, baina gero urte guztin behar da elkar ezautzea nire ustez, eta zaila edo kostatzen zaigu, ez? Leku aitea beste bizimodu batzui, beste lan ordutegi batzui, zuk esan zena kolektibo desberdinak nola bildu. Igual gogoa ez da falta, baina aldaketa batzukin berdea. Fokua jartzen baldin badugu, eta zuen herrietara baldin bagoaz, nola bizi duzue, edo nola ikusten duzue leku horietako manifestazioak? Jaia, posa, aldarrikapena, azerrea... Gehienetan jaia. Beti ikusten duzu peña jendea latekin edo kalimotxoagaz edo jo que se, gero tabernetaran jut, osea, manifata gero ja tabernetaran jut, eta festan ateratzea edo pelukak, jo que se, batukadak, denetarik, jo que se, eta azkenean hori da fokoa galtzea ni ustez, en plan, borrokaren fokoa galtzea, helburua, jatorria dana. Ez da horrela izan behar. Osa, nik ere hartu ditut latak, la manifestación 8 meses. Osea, que yo he sido de esas. Osa, nahi dut, que vamos, que aquí... Osea, baina hori da, ikusten duzunean ja perspektiboki... Aurreko gunean erositakoak, espero. Por supuesto, claro. Que va, egietan ez, osea, eta egia da, osea, eta esaten dut, en plan, ni izan ez horietakoak, baina, jo que se, ailegatzen daguna, perspektibarekin ikusten duzuna... Nik ez dut jaia inbeste ikusten gure herrin. Begi ikustet igual, ez dakit, epelegi bezala jutela batzutan ez. Aurreko zatia, asanbladako kidek eta dihoazten zatia, oso aldarrikatzaile jutea, eta seguraski jundian gehienak horrekin bat intzegulako jundia. Baina gehiago da presentzia, gustatuko liteke ikustea piztugoa, ez jendea. Esango zenukete geroz eta gazte gehiago daudela manifestazioetan? Nik manifestazioetan esango nuke baietz, bai. Eta gero eta bloke gehiago, ere, ez? Bai. Polarizatuago? Ez mistoa, bai, maiatzaren batean bezala. Feminismoa modan dago? Bai, baina eske kapitalizatu da, kristos kapitalizatu da, eta azkenean normala da, modan egotea. Osea, oikoa da ikustea kamisetak, girl power, y Dios bendito, yo que sé, de todo, baina ez dakit, modan egotea bere gauzak onak ere baditu, bere gauza txarrak, baina modan bai badago. Baina modan dagoela esaten dugunean, zer esan nahi dugu? Modan zer da, feminismoa jantzten dugula, feminismoan hasi eta esten garela, zer da modan egote hori txertan? Instituzioetatik aldarrikatzen den momentuan, ez? Bueno, pues hor, pizkate distorsio bat badago bai, ez? Baina dauka bere arriskua, modan egotearen iretzat da, como que zentzua galtzen du, eta, jo que sé, todo el mundo es feminista, danok hitz egin dezakegu feminismoari buruz, yo me siento feminista, la reina Letizia es feminista, eta esaten du, y es como, pues vale, osea, ondo, genial. Hori da, zentzua galdu egin duela, eta danak ara feministak, danak superfeministak ara, eta gero, hausnarketa gian ez dago eginda, eta horrela ezin da. Hausnarketa eginda ez dagoela diozunean, uler daiteke danak, edo danok garela feministak, baina diskurtsoetan koherentzia falta dala, batzutan? Bai, niretzat bai. Justo dut ez? Denok ez gea, ez? Galdetzen gizuet. Koherenteki bizitzea oso zaila da. Bai, nik ez naiz koherentiki bizi, Yo estoy hasta el coño de principios, vamos, osea, beti esaten dut, osea, estoy hasta el coño de principios, eta egun guztia, en plan, vuelta eta vuelta, es como, es que ya te cansas, ya da, en plan, joder. Kontziente izatea baita ere, emakumeok daukagula autoflagelazioako joera bat, hain justu feminista izateagatik, oainik eta gehiago exigitu zure igual, zure burui ez, eta batzutan igual, relajatu behar pixka. Eta gure artean, bai, etzera, gehienetan, egia da. Feminismoan azkenean, azken urte hauetan, gure, como nuestro punto de mira, gehienetan gu geu gara, eta gure ondoan dauden beste emakume batzuk, emakume transexualak, pornografiara dedikatzen diren emakumeak, prostituziora dedikatzen diren emakumeak, eta hori es una puta mierda. Osea, hori kezkagarria da niretzat, eta hor dago utsunea feminismoan niretzat, hor dago. Baina feminismoak lagundu dizue arnasa hartzen, ez? Bai. Aprieta, pero no ahoga. Madre, que se dice pronto, Madre, que se dice pronto.
Ai, jode, Erika. A ber, pakita zerre zaudela, baina, a ber, lasai hartu, xuabe. Miren, negarringoet. A ber, Erika, bakit mezu kaskarra biali izula. Ta, ez zea zein duen sentitu, eta nizakit, amorratuta zaude normala da, onartu. Ez que harreman bati niretzako importantia da ardura afektibue. Ta sentioet kasu enten beste pertsoniek hori ez dula intzat hartu. Oin zilegidanik behai esatie, enaiz zaindu sentiu? Klaro dara zilegi, Erika. Beti ere, zure ardurak hartzen batxuzu. Hori komplikau egile, berkari bestankia. Ai, ama, xuabe. Miren, Maitia. Zer? Zemo zaudezu. Uste detaile zugrei hoi galdetzia, ez? Miren, espresa badira, zi espazioak ezu, zemo zaudezu. Zemuz, ez daki zemuz naun, Erika. A ber, miren, nola ez dakizuna zemuz, a ber, ama izentza oso materiala auki berdezu borborka. A ber, Erika, kontu da telebistan naola, eta ointxertan dakatola, hautz puta bat osartuta esaten, hemen ezin dezu zan ama izan zela, beste bezizu inor deitxuko lanitxeko. Eixo, si kristo nahi naizea. Eskerrik asko, Erika. Osea, de hecho, kurrikulumia jarrikoet. Zu ama izen zenetik, ni asako inspirau naiz. De hecho, nahi jarri zaita ama izeteko gogu, Inbidiosa bazealako. Hori agile da pixket inbidiosi ban nahi. Amatasuna, potentzia da, ambivalente, gauza asko batea, Kriston mutazioa da amatasuna. Miren, ni asustauta neon, ni neon bildurtuta, esaten, miren hoi zertan transformakoa, ni neon, karo, miren ama izengo. Erika, ama izatia ez dola mendipunta isolatuta jutea zea, aurrakin besotan ama bergina izango azina bezala, ulertzia zu? Nik hori pentsatzen nun, Eta seguru zuke baietz. Ba, nola ez. Iruditegi hoi, dakago buruan sartu da zientzurra baina, klaro. Baina aldatzen nahi gea, Loina patzezula, guk zaintzan asuntu hola erromantizismo gabe hartu genuen. Zizan zen, a ber, egon berrian zain, en plan, nor maitzen hau nahi, nor betxuko nau laguntza emateko izan zen, a ber, antolakuntza, ekipo, ze behar dugu, hau, eta eskatu. Eskatu izan zen. Eskatzea dela, hostia, Lanei eskabintzi zuen, Osea, zuak izo hori zer rekonozimentuan eretzako. Osea, zun nahi gaiko zina zunean zaintzarako. Naiz eta bere lehenengo kazkarrekua zurekin azuzun guapa. A ber, eske, zaintza ardura da, Baina, nek aurreko hastien, jeran eiuk erosin ditun, eta hortxazket, iltzori jan etxian, miren. Ba, nek egin hori esan bertzen niala? Genozida bazea, tia, zer necesidade? Osea, zer ez, geraniozida bat iba? Zio nati, hori txistazo. A ber, baina eske ni beretan miren. Osea, ni danea ez nahi zailatzen. Eske igual ez den nahi gaina, Osea, nik igual amendik aurrea zeiukuet kaktusek erosten, oinarte bezala, nila autosuficientiek, da zaintza gutxi berde, Adi, txoin. Zatezu, autosuficientzia eta zaintza gutxi, sartez detola, arnazgune bat, zuk imaginatzezuela superboterio izatia. Osea, zuk kaktus bat nahi dezula izan nahi zaten? A ber, klaro daruna da, Erika, zer? Zaintza dela melonazo bat. Melonazo bat. Baina, rango nuke are, gehiago, meloi horren barrun, milioi meloi daudela. Zer politia hoi? Hoi bai. Nik, askotan pentsat, landare bat zaitzeko gai izpanaiz, nola izango naiz gai, ume bat zaintzeko. Bum! Bueno, edo, dependentzia goran dagoen heldu bat, ja beste energia bat, Eta gurasuek, gurasuk sartzeien eta berna, barkau. Nahito larria jartzen ez, zaitu berritu nik gurasuek, miren, hori ja dator, idatzita. A ber, Erika, ze komplikatu da, ze bitxu nondikan gatu zen. Aurrekoak nola gestionatu zuten zaintza, ulertzea zu, erabaki zuten zaintzia, ez zuten erabaki, zeintzuk izan zian zaintzaileak, guk berdin berdeu, ez? Eukeratzeko tartia badakau, ez dakit, Erika, nik ansiedadetake bat. Miren, zer? Txungua izaten baten. Ja, ni ena horren alturan, Osa, eske ni naiz iristen horrea, osa, ni... Imposibila da, horrean iristea, Erika, ulertzea zu. Pasa. A ber, nik sinestzi nahi, Erika, zaintza kuestionatu dezakegula, eta erabaki dezakegula igual zeo zer gure erara eitia. Ta, ojo, cuidao, nik bakit privilegio batetik egiala. Bakit, baina esan berra dakal. Oixe. Arrazoiak ezu, miren. Eskerrik asko. Bale? Hobeto zaude, Maitia? Bai, imperfecta total, baina hobeto xiona. Pitxipatxa. Zu? Potxipotxa, bale. Miren, zer? Nere urtie diete ez diezu zoriona kantau? Hala bestia. Eta etzea zein du esentitu? Ez. Iztizu kanta! Kantau zorionak. Iztizu kanta! Mira zenaka Aurtengo martxoak 8 zaintza jarri nahi du erdigunean. Zaintza horren eskutuan eta askotan mespretxatua izaten den lana, ordaintzen ez dena,
sarri askotan prekarizatua, eta lan horien artean sartzen da, gure arteko zaintza, etxean, familian, lagun artean egiten dugun zaintza, amatasuna, zaharrekin edo dadetuekin egiten dugun zaintza. Zuek nola bizi duzu zaintza hori? Polita da ikustea nire lagunen artean edo gazteon artean nola zaintza ez da bakarrik zentratzen familian edo gure gertukidetan, gure lagunetan, gure lagunen artean, eta hori garrantzitu da, eta polita da ikustea gaur egun aurrera doala zaintzen gaia, eta ni behintzat pozik nago. Bueno, pues nik bi alaba ditzut, eta oso ekinian, ez? Oso bertan gainean beti eta zaintzan beti, ez? Bai, oso modu intensoan bebai, ez? Eta oso modu samurrian beste egun batzuetan, eta... Bueno, nik urtetan bizi izan dut presio bat bezala, ez? Azkenean ematen du izan behartzarela ama, edo zerbait idatzita dagoena, ez? Eta oain ja suposatzen dut ikusten nautela nagusi, edo ez diat inbeste galdetzen ja ama izango naizen edo ez. Eta uste ere ama izateko modu asko darela. Orduan uste dut amatasuna bintzan ere kasuan izan da presio bat urte askotan. Baina presioa izan da, zuk zure buruari jarri diozuna, inguruak jarri diozuna? Ez, jarri nahuena. Ez, nik bintzat, osa argi izan dut, ez nuela izan nahi ume bat, ez nuen mundu ontara ume bat ekarri nahi. Bai, baino bai presio bat kanpotik, ez? Emakume izan da, ematen du zure funtzio bat dela bizitza ontan ama izateana. Eta noiz egiten da ama bat? Ama izateko erabakia hartzen denean? Umea ekartzen denean, non hasten da amatasuna? Noiz hasten da amatasun hori zaintzen? Zaintzen ez dakit, hasi nire ustez presioa sentitzezun garaien, ez? Ze ama izan nahi izan edo ez, erabakin behar dezu. Osa, obligatuta zaude emakume bezala, erabakitzea. Nahi dut edo ez da zergatik eta gaina esplikatu behar dezu, orduan. Nire ustez horraztea. Ez baduzu izan nahi, beti eki baduzu erantzun bat, zergaitik ez duzu ama izan nahi, zergaitik izan nahi ez duzu ama, eske da betiko presio hori gainean. Bai, zeia betetzea gaituzu estipulatuta dauden gauza jakin batzuk, ez? Beste auzi batzutan den gertatzea. Ba, ezakit, honek dauka bikotea, gaina heterosexualak dira, gaina ezkonduen dira, orduan urrungo pausua zen da. Umea. Behin aurrak ekarrita, zaintza lana horiek, saiatzen gara, pareko izan daitezen, baina errealitatean pareko dira? Ez. Nire ustez ez. Osa, nik 2 urte terdiko semea daukat, eta, semea etorretan edikan, nik egunerokoa biziet, oso pozik, eta gola bera normalakin, baina buru uste hondikin, ze askotan gaina nire guri bronka bat atziot, ez esatet, nahiagoko nuke pixkat gutxi izan feminista inbeste sufritzeko, ze iruditzen zait, denbora guztien bikotearekiko ere batzutan igual exigentegia naizela, ez, eta gero beste batzuk ikuste ditut, ez esatet, pues bida, ondo, nago, baina parekitasuna ez da existitzen, nire ustez hasiera baten biologia batik. Osa, hasieran ezinezkoa da, berdina izatea, aurdun gelitzen zenetik, behatzilea betez batzuia, karga batekin, kezka batzukin, zure gorputza aldatu ditea, zure sozializatzeko modua aldatzea, hori ja gizonak, abia puntutik ez dauka, orduan ja, hortik hasita, diferentea da. Eta konziliazioa hitz egiten dugunean, horrekin lotuta, lana. Ibilbide profesionala, baita ere, lagunak, konziliazioa posible da, bizitzarekin jarraitu alizateko? Hombre, zaila irutzen zain, aurreko ritmoa eustea. Ze exigitzen zaigu gaur egun ama izan behar deu, baina izan behar deu kirolari, gero gaina gorputza lengua gueldatu behar zaizu, eta gero gaina lan hortaz aparte, beste afizion bat ere eukin behar dezu. Osoa izateko, ez? Beste lan, eta imposiblea da. Hendik uste dut pizkator da hori bai, ez? Azkenian igual ama zarenian, akazu beste pertsona bat, ez? Eta zauz, 24 ordu hor begira, edo, ez, bularra eman, edo loak, edo, ez? Zure gorputza aldatuta dakazu, eta zauz, adaptazio baten, ez? Orduan, askotan bebai, bakardade batera, nahi barik bakardade horretara joaten gara, ez? Gero bebai lana igual denboraldi batez lagaitzen dugu, edo gure
Eta, bueno, pues askotan isolatu itzen gara, ez? Baina zenbat eta zenbat emakume pasatu dira hortik, ez? Pentsatzeko zure esperientzia unibertsala da, ez da horren bakartia. Baina asko kostatzen zaigu hori konpartitzea, ez? Bai. Eta ez da entzuten. Eske, gure arten igual entzutea, baina mai baten bueltan, nahi futbola ez bazait bate interesatzen, hoi hola izan dare, zenbat konversazio entzun ditut futbolai buruz, nire 34 urtetan, baina erditze ostei buruz, amatasunak dauzkan kaka guztiri buruz, zailtasunak buruz, ez guk bakarrik itzeite dugu, ze... Autozaintzari begiratzen baldin badiogu, horri erreparatuta, zuek tartea hartzen duzue, zuen burua zaintzeko, ondo sentitzen zaret hori egiten duzuenean? Bueno, nik uste dut autozaintza izan behar dela oinarri, ez? Azkenean, beste pertsona batzuk zaintzeko edo beste pertsona batzuk laguntzeko behar dugu autozaintza. Eta autozaintza uste dut izan beharko zela eguneroko gauza bat egiten duguna, ez gure buruari denbora bat eman, edo hausnarketa batzuk egin, edo ez dakit. Edo masaje bat eman gorputzian ez dakit, edo zein gauza, ez? Baina zuk sentitzen desuna autozaintza dena, nik uste hori derrigorrezko zerbait izan beharko zela, gobernuak esaten duena gainera, bida izan behar desut, zemat minutu egunean, autozaintzarako nik uste dut izango zela, orain etortzen direla hauteskundeak, uste dut programan jarri beharko zutelarako zerbait. Ados. Niretzat autozaintza psikologora jutea da. Osea, azia sekaz. Bestetik, jo que se, autozaintza. Ez que danatrek izan daiteke autozaintza, ez da. Zure lekua eman, zure utzuneak hartu, kaina bat hartu, lagunekin geratu, zinemara joan, zutaz kezkatu. Gainera, nik uste dut, ez dakit, emakumeok beti gauz zaintzan, baina, beti besten zaintzan, ingurukoen zaintzan, gitzi baloratutako zaintzetan beti, ez? Eta lanian bebai. Nik askotan esaten dut, pandemia etorri zanean, ez? Hor gegoazen residentzietan, sektore feminizatuan, ez? Lan itzen dut nik. Eta, hor gegoazen en primera linea, ez gekigun etxera bueltauko ginen, ze zeuan gertatzen, ze esan gaizutasun hori. Eta, eta oin murrizketa ondiekin. Eta inor begira daukagula badakigunean, edo ez dakigunean, zaintzen dugu igual? Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Armak eman aizkigu zue, eskuak ondo lotu eta gero. Eta bost buruiak intxu 10 begizoroz paperea luma ez darri orduko. Armak eman aizkigu zue, eskuak ondo lotu eta gero. Eta bost buruiak intxu 10 begizoroz, tiro batzuk eman orduko. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Zer behar duen esan, du berezituko dakoa izan. Aterak zabaldu eta itxi nahi eran, oinak beti bide gokietan. Zer behar duen esan, armak izan eskuetan, zua barreiatu nahi eran. Zalantzarik gabe pausuak eman. Berdin egin nahi nuke, inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Berdin egin nahi nuke. Pausuak eman, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke.
Uste orokorraren aurka, feminismoak ez du gizon eta emakumeen arteko berdintasuna bilatzen soilik. Emakumeok bizi ditugun zapalkuntzekin amaitzea du helburu. Zapalkuntza horiek ikustea erresa da. Zifrek hauxe diote. Hego Euskal Herrian emakumeen eta gizonen arteko soldata arrakala 25%koa da. Desberdintasun honen atzean arrazoi ugari daude. Horien artean ordaindu gabeko zaintza lanak oraindik ere emakumeen esku geratzen direla aipa daiteke. Emakunderen arabera etxeko lanen 2 emakumeen esku daude. Haurrak zaintzeko hartzen diren eszedentzien 87% emakumeek hartzen dituzte. Ondorioz, erretiroa hartzean, pentsioetan ere arrakala ematen da. Azken urteetan, neurriak hartu diren arren, gaur-gaurkoz amatasunak penalizatu egiten du emakumearen lan ibilbidea. Mundu osoan gertatzen den fenomenoa da eta child penalty izenarekin ezaguna da. Jaiotza baten ostean, aitaren soldata ez da kaltetzen. Are, igo egiten da ere. Amaren soldatak aldiz beranzko joera hartzen du. Hala ere, emakumearen kontrako violentzia fisikoa da zapalkuntzaren aurpegirik gordinena. Tratu txarrak, bortzaketak eta hilketak. Matxismoak eragindako emakumeen homizidioak izen propioa dauka, feminizidioa. Juarez Iriko emakumeen hilketa sistematiko eta impuneek ezagun egin zuten hitz hau. Kale ilunari beldurra diogun arren, etxean bertan dute mehatxua emakumeek. Bertan dute bortxaketa eta tratu txarrak jasotzeko arriskurik handiena. Urtero 1500 emakumeek salatzen dute bikotea edo bikotekide ohia Euskal Autonomi Erkidegoan. Askatasun sexualaren kontrako delituak 677 izan ziren iaz Hego Euskal Herrian, egunean 2. Eta piramidearen goikaldean, hilketa matxistak. Emakumeen aurkako violentzia kuantifikatzen duten datuek gora egin dute azkenengo urteetan, baina horrek ere irakurketa positiboa izan dezake. Lehen isilpean gertatzen zena, orain salatu egiten da. Amaitu da, isiltasuna eta impunitatea. Gaur egingo dizun emakumea. Matxismo eta misoginiaren aurpegirik bortitzen dira hilketak. 2003tik kontabilizatzen dira emakumeen hilketak. Honen aurrean zer egiten duzue? Nola sentitzen zarete? Badago erantzuteko modurik? Bueno, nik egiten detena da minutu bateko isilune bat egiten dut, eta nire burua grabatu. Ze pentsaten dut, egin behar dugula zerbait, gizarte bezala. Uste dut azkenean gobernuak berriz ere berak hartu beharko luke hor ardura, ez? Eta egin zerbait behingoz honekin bukatzeko. Orduan pentsaten dut, behintzat pasatzea minutu bat hor kamaren aurrean eretzat bai dago gorra, ze iaztero egin behar dut bat, eta iruditzen zain nahiko fuertez, pasatzea, baina hori da nik egiten detena behintzat. Gainera ematen du gure kontua dela. Guk egin behar dugula zerbait, aurrak ondo ezi behar direla, eziketa kontua dela, baina askotan gure artean hitz egiten dugu honen inguruan, ez? Neri horra adibidez pasatzen jata, ez? Askotan esaten dut, pues, zelan, ze transmititzen duten, ez? Nire alaberit, askotan konturatzen naiz, nahi barik, beldurra sartzen diet, ez? Hainbeste entzuten dozu, medioetan, askotan, ez? Pues nahi barik, baserrian bizita, eta ez etorri bakarrik, eta kontuz, ero, deitu neri, joango naiz bila, eta ez, ezako beldurran sartzen nabil, ez? Nik behintzat beti eukiet, eta guain nik badaukat. Nik kale baten ilunpetan bakarrekan, ez nahiz lasai jungo. Tristea desatea, baina... Eske beldurra hemen dago. Baina ez hemen bakarrik datutan dago, orduan... Nik ez dakit gestionatzen, ez kontraesan, ez dakit kontraesanan. Datutan dago, kalean eta etxean ere. Bai. Lagun artean edo zein ingurutan gertatzen da. Baina normala da, ez? Ze pentsatzen dut azkenean, normala da hori gertatzea, ze legeak euren alde dare. Orduan, nik uste dut zigorrak askoz gogorrago izango baziren, edo gizartean zigor bat emango bazen, gobernu bezala nik uste dut, terrorismo bezala hartuko baluke hori azkenean bai hor emango zela erantzun bat, edo gizarte moduan emango genuke kriston erantzuna, baino gaude ohitzen gauza batzuk ez diren ohitu behar, ez?
Orduan pentsaten den normala dela hau pasatzea, eta urtetik urtero, inkluso gero eta gehiago pasatuko da. Tamales, gobernuak esku hartze bat egiten ez badu, eta argi dago momentu honetan egiten ari den esku hartzea ez dela nahikoa. Bai. Olarizuzuk hautsuak arra daukazu, baina gazten ikuspuntutik, edo zuk nola bizi duzun, zer ikusten duzun inguruan? Desesperanzador dana. Osea, nire sentsazio hori da, eta guztiz kontrakoa izan beharko luke, itxaropena euki beharko luke, baina ez desesperanzador total. Eta datu hauek entzutean, eta egunero berdina ikustean, eta gainera, edo nor izan daiket, osea, zure laguna izan like, zure mutilaguna, gustoko duzun musikaria, antzeslean, edo nor. Eta zuk esan duzu egia da, zigor publiko adibidez, gaur egun ez da ematen, osea, bihar kantzelatu egingo dute, baina mendik 5 hilabetera beste abesti bat aterako da, eta entzungo dugu berriro, eta ahaztu egingo dugu. Gertatu dena ahaztu egingo dugu. Tarte bat hartuko dugu, iragarkietara joateko, baina segituan gara. Bueltan. Feminista izan nahi duzu, baina familiaren maitasunari eutxi? Bideo feministak bidali nahi dituzu kuadriako WhatsApp taldera jakinda ez aituztela gero handik botako? Ahoa ireki nahi duzu zeure mutilagunaren gizontasuna kolokan jarri gabe? Feminaziei kasurik ez. Feminista izan zaitezke eta oraindik gustagarri izan. Nola? Ona hemen berdintium. Inor molestatu gabe zeure eskubideen alde borroka egiten lagunduko dizun pastilla. Tentazioa sentitzen duzun bakoitzean berdintiumek zeure sistema simpatikoan eragingo du zuzenean. Feminismoaren matrakarekin jendea izorratu gabe. Txiste hori matxista da. Violentzia erreproduzitzen du. Zirikatzaile hutsa zara, edo zer gauzarekin txisteak egitera ausartzen zara. Altza ipurdi hori derrepentean. Neskak ari garela dena jasotzen. Zaintzak, elkarren artekoak ez badira esplotazioa dira. Mutilok, garbi utzi dituzue platerako giarekin. Hau zortea gurea, laguntzen duten gizon hauekin. Baitu, motel, hain moskor nago kobra ere ezin dizudala egin. Nola jakingo du larrua jo nahi dudan edo ez? Moñoño alakoa, gustoko nau, eta bere anaia bizkiak ere bai. Hemen da irtenbidea, berdintium. Feminismoa geroz eta gehiago popularizatu dela, hitz egin dugu, aipatu dugu, baina zalantza da, batzuetan esote den marra batetik aurrera onargarria. Hau da, lehen aipatu duzu apur bat, feminista ona edo feminista txarra. Zer esan inguru batzuetan eta zer ez esan. Zelan bizi, feminismoa eta feminismotik. Zuei gertatu izan zaizue noizbait muga jarri dizuetela edo sotilki isilarazi zaituztetela marka zerbaiten gainean jarri duzuenean? Bai. Sotilki gaina ez, osea, nabarmen. Adibidez, buruan daukazu? Bai, guatzen ez, faltzen egin ala. Bikotean kuadriakokin, eta atzea zan prostituzioan gaia. Justu aste hortan elkarrezketatu nun prostituta hori bat, eta gaia atzea zan, eta seitu nisilera zen indun, esan ez, bea baino feminista hoik ez da, hola, ze beak gehien maititun pertsonak, bere arrebak eta bere amadiala, eta guain pixkat ikasi ez, holako egoerak kudeatzen, baina gero etxeak junitzen gaizki. Ze jarri nintzen altura baten merezi etzuna tipoak ez, eta konversazioak orduan, holako askotan ez. Zenbatetan azaldu dizkiguten gauzak? Gani, adibidez, futbolera jokatu dut betidanik, eta nire lagunekin hitz egiterakoan nabaritzen da, gaur egun ere, badirudi, ezin naizela eroso sentitu, ez? Futbolan aritzagatik? Bai, hori da. Baina, jo no sé tanto. Eta hori horrela da, eta horrela izango da. Bai, futbolera jokatzen duzu, ondo jokatzen duzu nahi duzuna, baina ez dakizu lo que es un fuera de juego en plan bien. ¿Sabes? Agian pizka bat, baina no del todo.
Jo, bueno, adibidez, interneten bidez, bai, batzutan jasotzen ditu dara mezuak, adibidez, minutu horiek egiten ditu danean, bai, batzutan jaso izan ditut mezuak. Eta gizonezkoak hiltzen dituztenan, eta bitzen, bueno, baulakoak, bai, edo zuzenean bidaltzen dira euren zakien argazkia, baina, bueno, uste dut azkenean zerbait mugitzen gaudenean, pues normalean eragiten duela zerbait besteen gabe, bai, ez? Baina, bueno. Gero askotan sensazioa matraka ematen ari zeana, ez, igual. La txapa. Bai, beti zuzea edo zuta beste pare bat, zerbait esango duenak horren ingurun da, orduan batzutan, jode, esango behu baina egin naiz, ez? Auta bestea, eta... Eta nekeza da? Netzako batzutan, bai. Izatea beti esaten duena. Baina, bueno, hola atzatzen zaitu, osak. Bai. Hortaz dijoak, en plan, la pedagogia ja agota, gehienetan agota. Baina gatazkarik sortzen ez baldin bada, aldaketarik ezin dagoen, ez? Bai, bueno, egia da, bakoitzak bere inguruan, bere lagunek eta horrela, hor egin behar duela ere feminismoa, eta hortan, baina, adibidez, nik baldin banago, jo que se festan, eta ematen bada egoera bat, non zerbait esan beharko nuke, con un desconocido, bada, en plan, ya está, en plan, berdin zait, en plan, jungo naiz, eta ya está. Batzuetan, zuk aipatzen zenuen lehen, ez? Momentu batetik aurrera, ikasten duzunean zerk zerkatzen zaituen, ezin duzula paratu, hori ikusteaz. Eta batutan oso nekeza da. Guazen kalera, mugimenduan jarraitzera, guazen kalera Leorekin. Whose bodies, our bodies. Whose rights, our rights. Bale, orain serio jarriko gara. Badakigu eguna aldarrikapenez beteta daukagula. Gaur, martxoak 7, eta bihar zer. Cuerpo de quienes, de nosotras. Derecho de quienes, de nosotras. Decisiones de quienes, de nosotras. Biharko egunean kaleak beteko ditugu. Bakizu zeren alde edo zeren kontra? Bai, nik uste nabaria dela azken urteetan mugimendu feministak eman dituela aurrera pausuak, gure jarduna ez da mugatuko egun zehatzetara. Elkar zaintza erradikala delako, eta nola gu emakume gisa zapalduak izaten garen. Berdintasuna aldarrikatzen aterako gea. Oraindik normaltasunik ez dagoelako, oraindik ez gaelako pertsonak denak. Eta kitxo, ez dugula berdin kobratzen, ez ditugula lan baldintza berdina. Emakumeak ez dute fakturatzen. Gorputzarekin zer ikusia duten gauzak, emakumeok garela como más cosifikadas eta objektu bat bezalakoak. Hori beti eskatzen zaigu agian emakume gizonezkoi baino gehiago. Eraso matxista pila bat daudela, egunero zerbait gertatzen dela. Orduan bihar manira joango zara, ez? Guztiz. Dena emango duzu, zero jokatuko duzu. Banik, matzirulo entzun pinpampun. Etzera bueltatu nahi dudala lasai, eta inolako presiorik gabe edo beldurrik gabe. Goten garenean gauean, kaletik ez daukagu segurtasun handia, eta kontatzen duzunean beldurra izan duzula, agian mutilek ez dute hori ulertzen. Dago como una alerta, he llegado a casa. Afro latinoamericana y caribeña, orgullo de mi gente y de mi cuerpo dueña. Beldurra kalean eta beldurra gure gorputzetan. Zuek etxera heltzen zaretenean abisatzen duzue, etxera heldu zaretela? Batzutan bai. Normalean nire neskalagunekin bueltatzen naiz, baina batzutan bai. Beti esaten dugu berdina da abisa cuando llegues, eta bai. Nik ez dut abisatzen, baina eskertzen dut. Zu abisatua izatea. Bai. Edo telefono ziteiten jun iritsi bitartean, edo... Ez dut abisatzen. Ez. Autodefentsa feminista izan daiteke, da aukera bat. Bai. Praktikatzen duzue? Bueno, nik uste dut bi aldetako gauza bat dela, ez? Alde batetik bai eman aldizua lasaitasun bat, baina beste alde batetik gero bortxatua baldin basea, daukazu asko ardura gehiago ez duzulako ondo praktikatu, ez? Berriz ere fokoa gugan dago jarrita. Orduan, bai, ezagutzen dut, baina beste alde batetik ez dut uste fokoa gugan jarri behar denik. Jarri behar da agian, haiek reprimitzeko edo haiek zerbait egiteko, baina ez gugan. Gakoa eziketa dala bebai, ez mutien gan. Eta autodefentzan, zuk esan duzuna, ez? Fokoa ipintzen da gugan, baina bebai igual... Autorepresio ikastaroak eman, adibidez. Bai. Eta maitasun baten ez hitzea, ez? Osea, uste dut maitatu behar garela asko segeio. Orokorrean gizartean. Bai, guezitu, elkar maitatzeko eta elkar zaintzeko, bai. Bueno, autodefentsaren interesgarra irutu zai baita ere, kokatze gaitulako
Ez, indarkeria matxistan auzi honetan beste leku baten da, biktima izan beharren beste toki batetik, ez? Zai beti da, hainbeste izan dira erailak, hainbeste salaketa jarri dira, hori da la realidadea, baina autodefentsaz informatzea bazea edo praktikatzea bazu, zuzea parte aktibo bat, ez? Hori ez gertatzeko orduan, alde hortatik interesgarria, gero egia da, ja kalen aurrez dagoenen, ba igual beste bat dela situazioa, baina... Amaierara goazela, eta ez gaituen ez inork entzuten, ez ikusten, ez ezer. Zuek nola sentitu zareten benitza egiten? Eroso. Ez gai komplexua da, nire ustez. Gai komplexua da. Uste duzue ez zaretela etxera joango pentsatzen zer kontatu dut telebistan? Nik ez. Ni bai. Ni bai. Bai, niri motz gelditzen jata. Motza gero aipatu ditugun kontraesan horiek denik sentitu ditut, ba, epaituko naute, bueno, justukoa esango ez, ego pasai nautzen naiz, bueno. Baina, ondo. Azoragarria izan da gaurzuekin egotea, egunero borrokapur bat egingo bagenu, ez? Edo egunero borroka izango balitz, agian momenturen batean ez genuke borroka gehiagorik egin behar. Bueno, egiten dugu egunero. Nik bebai hori aipatu nahiko neuke ez, martzoa 8, baina 9, 10, eta egunero ez, gauz horre borrokan. Parkatu, zango zure, hamen dator ozta petardi. Baina eske, egon zase hamen abesten, antzerkia egiten, berbetan, ETV bateko kanala baino gexa zabaldu zase, eta nik ez dut esan eurixen abez, Ainoana. Hola. Bueno, Ainoana eta orkestena justo agur esan behar danean, baina, bueno, sekul ez da berandu, ez da? Ostras, asko emozionatu nazue, egiz esan. Realitate ezberdin asko ikusi duguz, eta seguro asko eta asko falta dizela, seguro gaina, ez? Baina landa bez, zelako kuriosu iruditu zaidan, ez? Telebista horrin dagonin, ez? Zema kostan zaigun emakume askotan gure iritzia emotia, ez? Beti ukitzen dugulako askotan impostoraren sindrome hori, ez? Dea, zer esan gora bekero nigatik? Zer esan dut gaizki da ona? Zilegita esaten ari naizen hau, ez? Beti gabiz gure buruz zalantzatan jartzen. Eta borroka egiten, ze gaur be adibidez borroka egin dugu. Simplemente zuen ausardiagatik, bakoitzak bere realitatea konpartitzagatik, abesteagatik, antzerkia egiteagatik, zue biso ben neure ondun jarritxe egoteagatik, ja, borroka bizkat egin dugu. Jai egitea be, borroka da. Nire amumak agian ez iman jairik egin, eta nire birra amumak, ondikoan gitxia igual. Orduan neupe hori, aprobetxatzen dut egiten dudanean, beraiekin gogoratzenaz. Igual eurek ez eukenelako aukera bardine. Garrantzitsu de, disfrutati hori egiten gazenin, eta kontziente isati, zema privilegio lortu dugu zen. Bebai, kontziente isati, zema privilegio falta direzen oraindikan, ez? Lehen esan dugu modun, datozenagatik, ez? Datozenak beste bide bat irekitzeagatik, datozenak etortzeagatik aske, beldurri gabe hitz egiteko orduan, beldurri gabe pentsatzeko orduan, beldurri gabe etxajuteko orduan, bebai. Beldurri gabe orokorrin eta arro, emakume isatiaz, arro, eta placer bat izan da gaur bizkat zeuek be ezagutzi. Eskerrik asko, danoi, AMZ, eta ondarrutar esan honean, MMM, matxe-matxe-matxiak. Ordu txikitan, kateta mamuak Arima baten, korputzean Azu zaizu zure azentzea Utxetik